bat baina gehiago eskaini dizkiogu urari, ur gaziari lehenengo, ur gezari geroago, eta, bueno, ozeanoak eta itsasoak ezinbestekoak direla ikusi dugu, bai klima erregulatzen dutelako alde batetik, eta baita bertako bizitza bermatzeko, baita lur lehorreko bizitza bermatzeko ere, eta azken finean gure biziraupena bermatzeko ere ezinbestekoak dira, bai elikagai iturri bezala eta beste hainbat prozesutarako. Ur geza bestalde bai lurrazpikoa eta baita lur gainazalekoa ere baliabide erabat beharrezkoa dugu, urik gabe ezin garelako bizi. Ikerketa batek baino gehiagok frogatu du dagoeneko ur geza geroz eta urriagoa dela eta geroz eta leku gehiagotan falta dela ur geza hori, eta ur geza likidoa bereziki da baliabide urria gure planetan. Izan ere, ur geza horren erdia baino gehiago, 60-70 gutxi gora bera, glaziarretan eta kasko polarretan izoztuta dago, bertan bahituta dago, eta poloetan ur geza horrek ozeanoko zirkulazioan ere garrantzia handia duela ikusi genuen, eta baita ere Artikoan eta Antartikan bitan albedo efektu hori ere ezagutu genuen, nola eragiten duen lurra hoztea edo ez hainbeste berotzea albedo efektu horrengatik. Baina ur izoztua ez dago poloetan bakarrik, glaziarrak ere baditugu. Eta nolakoa da hauen egoera, glaziarren egoera, mendietako glaziarren egoera, nola eragin die edo nola ari zaie eragiten klima aldaketa glaziar hauei. Hortaz hitz egingo dugu saio honetan, glaziarren egoerari buruz, ongi etorri. Dagoeneko seguro jakingo duzuela, espero izatekoa delako, berotze globalarekin glaziarrak geroz eta urriagoak direla, geroz eta bizkorrago urtutzen ari direla temperatura igoera horiengatik. Agian Himalaiako glaziarretan pentsatu duzue edo Alpetako glaziarretan, Alaskako glaziarretan, baina egia da guk gertu baditugula glaziarrak Pirineoetan hain zuzen. Eta hauetan ere egin dira ikerketak glaziar hauen egoera gaur egun nolakoa den ezagutzeko. Iberiar penintxula osoan bezala Pirineoetan ere temperaturak epeldu egin dira azken urtetan. Azken 100 urtetan Pirineoak 0,11 gradu epeldu dira hamarkada bakoitzeko. Azken ikerketen arabera, 1970-etik temperatura maksimoak gradu erdi bat igo dira eremu horretan, Pirineoetan, eta hamarkada bakoitzean bataz beste udaberriko temperatura da gehien bat igotzen dena. Baita udako hilabeteetan ere badirudi neguko temperaturak oraindik jarraitzen dutela gutxi gora bera lehenagokoak izaten edo ez direla hainbeste aldatu behintzat, baina udaberrian eta udan bai ikusi da aldaketa. Beraz, dirudienez azken 30 urteetan temperaturak bapatean gora egin du Pirineoetan baita ere. Eta aurreko urteekin alderatzen badugu, igoera hori, temperatura horien igoera bikoiztu egin da. Prezipitazioei dagokienez, murriztu dira baita ere, bai euria eta bai lurra, prezipitazio moduan, baina negukoak batez ere dira murriztu direnak, baina aldaketa horrek, prezipitazioen murrizketa horrek badirudi temperaturena, ez dela temperaturena bezain adierazgarria edo ez direla hainbeste aldatu behintzat. Noski, temperatura gora egiteak izoztuta mantendu daitekeen izotzari eragiten dio, izoztuta mantendu daitekeen urari temperatura igotzean urtu egiten delako geroz eta bizkorrago gainera.
Ikertzaileek diote aldaketa nabarmenak azken 4-5 urtetan hasi direla ikusten, aurretik ere bai, baina bizkortzen doa prozesu hori, eta urte batetik bestera, bertara glaziar horietara, Pirineotako glaziarretara joaten diren ikertzaileek diote, glaziar horiek geroz eta urrunago topatzen dituztela. Geroz eta urrunago joan behar dira glaziar horiek topatzeko. Bataz beste, 20 metroko aldeak ikusten dituzte glaziar batzuetan urte batetik bestera. 1980ko hamarkadatik Pirineotako glaziarren azalera 60% murriztu da. 1984an 39 glaziar zeuden mendikate honetan, eta gaur egun 19 besterik ez daude. Hau da, ia erdia galdu egin dira. Eta oraindik iraganean atzerago joaten baldin bagara, aldaketa hori are nabarmenagoa da. 1850ean, adibidez, 2060 hektarea hartzen zituzten Pirineotako glaziarrek, eta 2016an berriz 252 hektarea. Ikaragarrizko aldaketa dago. Eta 80ko hamarkadatik gainera prozesu hori, glaziarren desagertze prozesu hori, bizkortu egin da. Hasiera batean urteko 9 hektareako galerak eta hola kontatzen hasi ziren, ikerketak hasi zituztenean, eta 2016an berriz 17 hektarea baino gehiagoko galerak ikusi zituzten urteko. Hala ere, esan behar da glaziar guztiak, Pirineotako glaziar guztiak ez direla berdinak, eta beraz haien bilakaera ere desberdina dela. Gutxi gora, bi taldetan banatu daitezke, glaziar hauek, bi motatan banandu daitezke Pirineotako glaziar hauek. Batetik mendikateko handienak ditugu, Oso, Perdido eta Aneto Maladeta izango ziren, 3 glaziar handi horiek. Eta hauek klima aldaketarekin gehiago aldatzen dira, temperatura, prezipitazioa eta denboran zehar aldatzen direnean, hauek ere horrekin batera aldatu egiten dira. Baina bestetik glaziar txikiagoak ere badaude, eta hauek dagoeneko ez dute klimarekin halako lotura esturik. Gehien bat, glaziar hauen bilakaera tokiko faktorek baldintzatzen dute. Beraz, klima aldaketaren eragina ikusteko glaziar hauek ez dira hain egokiak, ez diotelako epe luzeko klimari hainbeste erantzuten, baizik eta gehiago dinamika lokalei. Adibidez, urte batean elur asko egiten baldin badu, glaziar hauek asko handitu daitezke, eta urte batean elurrik egiten ez badu, edo bapatean asko berotzen bada, bapatean desagertu daitezke. Beraz, hauek baita ere ikusten da bilakaera bat klima aldaketarekin, baina ez horren beste, esan bezala ez dutelako klimarekin halako lotura handirik. Naiz eta temperaturak, bataz besteko temperaturak igo edo prezipitazioak jaitsi, tokiko beste faktore batzuek gehiago eragiten die. Eta beraz, ikertzaile glaziar hauetan ikusten dutena da, hor daudela, ez aurrera ez atzera, tarteko egoera batean, baina hala ere espero dute urteak horrela jarraitzen badute behintzat, azkenean murrizten hasiko direla. Beraz, bi glaziar mota hauek izan da, klima aldaketaren eraginak aztertzeko, aipatu ditugun lehenengo motakoak, handienak izango lirateke indikatzaile hobeak txikiak, baina behintzat oraingoz txiki hauek badirudi klima aldaketagatik pixka bat salbatzen ari direla. Beraz, aipatu ditugu Pirineotako 3 glaziar handienak, Binemaleko Oso, Perdido eta Aneto. Anetoko glaziarra Perdidokoa baino handiagoa da,
Beraz, espero izatekoa zen, agian gehiago iraun zezakela ez, izotz gehiago zuelako, baina badirudi ikertzaileek uste dute behintzat, lehenago desagertu daitekeela perdidokoa baino, bere orientazioaren eta kokapenaren ondorioz. Anetoko glaziarra duela urte batzuk jada zatitu zen, izotza galtzen hasi zelako, eta badirudi orain berriro ere zatitzear dagoela. Osokoaren kasuan jada zatitu zen, eta anetokoari badirudi berdina gertatuko zaiola berriro ere zatituko dela, eta orduan Pirineotako glaziarrik handiena izateari utziko dio. Datuen arabera perdidoko glaziarra da hobekien eusten ari dena klima aldaketari, baina edonola ere denetan dago, aipatutako 3 glaziarra handi horietan ikusi dute desagertzeko joera hori. Urtero geroz eta gehiago urtutzen dira, zatitzen dira eta desagertzeko prozesu horretan daude. Beraz, desagertzen diren bitartean, paisaia aldaketa bat gertatzen ari da ez, udan geroz eta izotz gutxiago dago eta etorkizunean geroz eta gutxiago egongo da, eta espero izatekoa da goi mailako aintzirak, goi mendietako aintzirak sortuko direla, glaziarrak hola jarraitzen badute eta erabat desagertzen badira behintzat. Beraz, mendikate honetako glaziarrak, Pirineoko glaziarrak bereziki interesgarriak dira baita ere ikerketarako, esan bezala beste mendikate batzuekin tamaina txikikoak direlako, eta oso kalteberak dira beste, adibidez, Himalaiako glaziarrekin alderatuta, klima aldaketari hobeto edo bizkorrago erantzuten diotelako. Hala ere, Alpetan adibidez joera antzekoa da, Pirineotako glaziarren joera berdina dute, desagertzen ari dira baita ere, eta urtean bataz beste, Pirineotan ari naiz, metro bat galtzen ari da bataz besteko datu bat ematearren, baina urte batzuetan 5-6 metro ere galdu izan dira. Beraz, geoindikatzaile edo baita ere deitzen zaie glaziar hauei, Europako hegoaldean egonik, hemen mugako klima batean bezala gaude, ez Europan bezainotza, ez adibidez Afrika iparraldean bezain beroa, beraz mugako klima honetan, interesgarria da glaziar hauek ikertzea, etorkizunean beste glaziar batzuk nola konportatuko diren ikusi aldugulako aurrez glaziar hauetan. Eta mundura begira jartzen baldin bagara, kanpora begira jartzen baldin bagara, mundu mailan baita ere glaziarren egoera antzekoa da. Klima aldaketak munduko beste glaziarretan izan duen eragina nabarmena da, eta aurreikuspenak ez dira oso positiboak Pirineoetan bezalaxe. Kontutan izan behar da baita ere glaziarretan ur asko dagoela pilatuta, eta duela urte batzuk ezen ur hori ezen urtutzen, edo ez hainbeste behintzat, eta beraz espero izatekoa da itsasoko ur mailak gora egingo duela glaziarrak urtzen diren bitartean. Eta egoera okerrenetan glaziar hauek urtutzeak eta itsas maila gora igotzeak espero izatekoa da gizakion migrazioak ere eragingo dituela herrialde batzuetan. Suitzara begira jartzen baldin bagara adibidez, Alpeetan, datozen 25 urteetan glaziarren erdia galduko dela espero da, eta egoera antzekoa da, bai Antartidan, bai Patagonian, Himalaian gero ikusiko dugu, Groenlandian eta Artikoko glaziarretan. Denetan ikusten da joera berdina, toki batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago,
baina joera hor dago. Ikerketa bat egin zen mundu osoko 19.000 glaziar aztertuta, hauen datuak jasotzen joan ziren 1961-etik 2016ra, eta ikerketa horren arabera 2016ra arte 9.600 milioi tona izotz galdu ziren mendiko glaziar hauetan, aipatutako lehen urte horretatik, baina 2006-tik 2016ra, 10 urte horietan, azkartu eginda, Pirineotan aipatu dugun bezalaxe, azkartu eginda munduko glaziarren urtutze prozesu hori. Eta kalkulatzen da, hamarkada horretan, 335 milioi tona izotz galdu zirela mundu mailan mendiko glaziar horietatik. Beraz, galdera prozesu hori orokorra da, mundu mailan ikusten da, glaziar guztietan edo gehienetan joera hori ikusten da, eta azpimarratzekoa da Alaskan gertatzen ari dena, Alaskaren egoera. Ipar Amerikako eremu horretan daude munduko glaziar asko, eta munduan galdutako mendiglaziarren izotzaren erena bertan galdu da. 3.019 gigatona izotz galdu dira Alaskan. Hau, puntualizazio bat edo egiteko egia da, Alaskan beste eremu batzuetan baina izotz gehiago dagoela, beraz espero izatekoa da eremu horretan izotz gehiago galtzea, baina horrek ez dio garrantzia kentzen. Alaskan badaude eremu batzuk 1.500 metro izotz daudenak pilatuta, sakoneran 1.500 metro izotz, eta noski horrek beste edozein tokitan baino eragin handiagoa du. Hala ere, balantzea negatiboa da, esan bezala, toki gehienetan. Hego Amerikako glaziarretan, Andeetan adibidez, Patagonian baita ere, eta besteak beste aipatzearren Perukoak eta Boliviakoak bereziki badirudi joera negatibo horretan daudela. Beste ikerketa batek, Ipar Amerikako estatu batuetako mendi harritsuetan egin zuen ikerketa, glaziarrak aztertu zituzten, azken 50 urteetan, eta ikusi zuten 39 glaziar horietan 29 urritu direla bataz beste. Eta beste zenbait kasutan 85 murriztu dira. Beraz ikusten dugu, bai Ipar Amerikan, bai Hego Amerikan, bai Alpetan, bai Artikoan, alde guztietan temperatura gora egin du, eta logikoa den bezalaxe izotza urtzen ari da. Orain arte egia da, Himalaiako glaziarrek nahiko ongi heldu diotela klima aldaketari eta berotze globalari. Zenbait lekutan, adibidez Pakistanen, Himalaiako Pakistaneko aldean, Karakorum inguruan, glaziarrek eutsi diote volumenari, ez dute volumen hori nabarmen murriztu, eta salbuespen kasu batzuetan, gutxitan bada ere, badirudi glaziar batzuk izotza irabazi ere egin dutela. Hala ere, adituek uste dute, urteak pasa ala, joerak ala jarraitzen badu, glaziar horiek baita ere momenturen batean, joera, mundu mailako joera horri gehituko zaizkiela. Beraz, oraingoz egoera onean daudela dirudien arren, egia da Himalaiako glaziarrak bereziki garrantzitsuak direla edo kontutan hartzekoak direla bertan edo glaziar hauen inguruan bizi den jendearentzat. Kalkulatu da bataz beste 800 milioi pertsona biztanlek, Himalaia inguruan bizi diren hainbat herrialdeetako biztanlek, glaziar hauekiko dependentzia erabatekoa edo oso handia dutela. Udaran soilik glaziar hauetatik jasotzen den urak zuzenean 126 milioi
pertsonen beharrak asetzen ditu. Hauek ikaragarrizko zenbakiak dira eta kalkuluen arabera udara bakoitzean 23 kilometro kubiko ur ematen dute Himalaiako glaziarrek esandakoa inguruko herrialdetara. Eta hau bereziki sensiblea edo da, ze udaran eskualde hauek prezipitazio oso gutxi jasotzen dituzte eta soroak ureztatzeko behar handia izaten dute udako hilabeteetan, hain zuzen uztak garai horietan behar dutelako ura eta garai hori da haiek ur eskasia gehiena pairatzen dutena. Arazoaren muinetako bat badirudi dela herrialde hauetan nekazaritzak garrantzia handia duela eta ur baliabide handiak bertara nekazaritzara bideratzen direla. Baina beste eskualde batzuetan ur baliabide asko behar dituzte baita ere eta dependentzia handia dute energiari dagokionez. Kirgizistanen adibidez, 5 planta hidroelektrikok, hau da, uraren mugimenduak sortzen duen energia hori, herrialdearen elektrizitatearen 80% sortzen du. Beraz, momenturen batean ur eskasia glaziar hauek ibaira bideratzen duten ur horretan eskasia balima dago, ikaragarrizko zailtasunak izango dituzte. Ze glaziarrak galtzen jarraitzen badute, momenturen batean ibaiak ikusten da orain emaria handituko dela, baina glaziarrak desagertzen diren momentuan ibaiaren emariak asko murriztuko dira. Eta baita ere, klima aldaketagatik prezipitazioak murrizten badira ere, ibaien emaria erabat aldatu daiteke. Adibide bat jartzearren, Indus ibaian urte normal batean udaran, 35% gutxitu daiteke ura, glaziarrak urtutzen jarraitzen badute, eta lehortea dagoen udara batean balima da, 48% jaitsi daiteke ibai horren emaria. Aral ibaiaren goiko arroan, bestalde, datuak are kezkagarriagoak dira, ze bertan 100% heltzeko aukera dago, hau da. Ibaiaren emaria erabat gelditzeko aukera dago, glaziarrak desagertzen balima dira eta lehorteak handitzen balima dira. Honek noski itsas mailari eragingo dio, itsasoan ur gehiago egongo delako, eta datuen arabera 3,6 milioi igotzen da itsasoaren 3,6 milimetro igotzen da itsasoaren maila urtean, eta igoera orokorraren 28% mendiko glaziarren urtutzeak eragin du. Horri gehitu bertzaio Groenlandiako izotzaren galera 28% eragin duena eta Antartidakoak 15%. Hau da, gauza dira mendiko glaziarrak eta gero ditugu beste kontinenteetan urteetan zehar pilatu diren izotz horiek. Kalkulatzen da 20. mendean 18 zentimetro igo zela itsasoaren maila, baina prozesua bikoizten ari dela, glaziarren urtutzea bezalaxe, eta mendea amaitzerako 30 eta 60 zentimetro bitartean igo daitekela itsas maila. Noski, hau, kostalde batzuetan agian ez da halako kezkagarria, baina lurretik itsas mailatik oso gutxi igotzen diren lurraldetan bada oso kezkagarria. Eta isurketek atmosferara CO2 eta beste gasen isurketek hala jarraitzen badute, 60 eta metro eta 10 zentimetro artean igo daiteke ozeanoa. Beraz, hori horrek eragin ikaragarria izango luke mundu mailan.
Eta honetaz gain, glaziarrak haien baitan ondare bat dira, natur ondarea eta baita kultur ondarea ere, eta Nazio Batuen erakundeak hala izendatu ditu 18.600 glaziar, kultur ondare eta natur ondare bezala. Eta esan dutena da, Nazio Batuen erakundeak argi utzi nahi izan duena da, kultur eta natur ondare konsideratu diren eremu horietan mende amaierarako jada ez dela glaziarrik egongo. Industria garaiko, industria garaiaren aurretik ona, 1,1 gradu berotu da munduko bataz besteko temperatura, eta ezereza dirudiez, gradu bat, baina azkenean prozesu asko pilatzen dira eta eragina oso handia da. Eta aipatutako Himalaiako eskualde horietan, egoera bereziki kezkagarria da, bai lehorteagatik eta bai glaziarren urtutzeagatik, eremu hauek bai sozialki eta bai ekonomikoki larrialdi egoera batean daudelako, eta horrek gatazkak ekar ditzazke eta beste hainbat ondorio. Bestalde, glaziarrak ikertzen dituztenek, argi utzi nahi izan dute, glaziarretaz ematen diren datu hauek guztiak ez direla gehienetan zuzenean jarraitzen, glaziar oso gutxi jarraitzen direla zuzeneko datuak lortuz, eta gehienak bataz bestekoekin kalkulatzen dira edo iragarpenak egiten dira. Eta glaziarren 0,01 baino ez da neurtzen zuzenean. Hau da, beste guztietan ikusten da agian satelite bidez, irudiekin edo dena delako beste teknika batzuk erabiliz, baina estimazioak dira, ez dira zuzenean neurtutako datuak, eta beraz horrek esan nahiko luke agian lortzen ari garen datuak edo okerragoak direla edo hobeak direla, ez dakigu, baina agian ez direla zuzenenak. Beraz, glaziarren egoera oraingoz oso ona ez bada ere, glaziarrak salbatu daitezke, berotegi efektuko gasen isuriak bera egiten badute, behintzat igotzen ez bali madira, handitzen ez bali madira, eta berotze globala gradu eta erdi horretara mugatzen bali madugu. Baina neurriak hartu ezean, Nazio Batuen erakundeak argi esan du leitekeena dela glaziarren 50%, hau da erdia, 2100 urterako desagertzea, mendiko glaziar hauek. Hau izan da guztia gaurkoz, glaziarrei buruz ikusi duzu egoera ez dela, oraingoz behintzat oso itxaropentsua, ez oso positiboa, baina esandakoa, egoera hobetzen bali madugu, glaziarrek ere hobera egin dezakete edo behintzat ez okerrera. Hala utziko dugu gaurkoz, eskerrik asko eta hurrengo saiora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.